Nahastu daitezke ez da bakoitzaren izaerarekin, edo identitatearekin eta gero beharrarekin. Dudik gabe, behar badugu gure etorkizuna erabaki, behar ditu tresna guztiak gure eskutan. Eta tresna guztiak izateko gure eskutan, behar dut duguna autogobernu plenoa osoa, behar dugu subirautza osoa. Horrek esan nahi du independentzia politikoarekin, independentzia sozioekonomikoarekin ekarriko digula, hori guk erabaki behar dugu, zer, ikusten dugu herri batzuk badaudela independentzia politikoa daukatenak, baina sozioekonomikoa ez da beste toki batzuetan erabakitzen dela, ez da? Baina guk uste dugu erabakiak hartzeko tresna guztiak izan behar ditugula eskutan, eta nahi badugu etorkizuna bermatzea horretarako independentzia eta estatu propio izan behar dugula. Bigarren arrazoi bat oso garrantzitsua da, eta hori gehiago identitate arloarekin herri bat gara. Horrela definitzen duelako euskal jendartearen gehiengoak historioan oinarritu daitezke edo ez. Historiak erakusten du ibilbide bat daukagula eta herri bezala badaukagula gure historia baita, ez da? Baina oinarri demokratikoak onartuz Euskal Herriaren gehiengoak nahi badu. Estatu bat izan, onartu behar da eta izan behar da. Eta gainera, arrazoi bezala, argi dagoena da, eta ikusten dugu, Euskal Herrian bertan ikusten dugu, hiru eredu administratibo izanik, zenbat eta autogobernu handiagoa izan, gure izateko modua, gure kultura, gure hizkuntza, gu, garena, bermatzeko modu bakarra, hori dela. Ikusten dugu, zenbat eta autogobernu gutxiago izan, hori gero eta aurrisku handiagoekin dagoela.